Ba, niko hala pentsatzen, baina gero arrakazkita nire burua ikuste eta buu, ez dakit zenbat arte ja hemen gaztean. Ez dakit laguntzen duen. Pentsatzen no, norberan personalidadean arabera dela. Ni nahiko txoline naiz, buru ze bai. Eta ez dakit, pentsatzen dek gazte izango naiz, ez dakit gaztean gatik da, o zergatik da, baina...